Kaixo egunon gure Magalen elkartetik. Ondo, egun polita da, ez? Azkenean gaua izanik, baina oso polita, hunkigarria. Kaixo egunon, oso ondo, dekogu ilusioz beteta, bai. Naz Jago Alaskano, Zaratamokoa eta eramaten du Zaratamo udaletxearena lekukoa edo kilometroa. Haupa egunon. Apa egunon. Unkituta, urduri eta gogoekin ja ikusteko argi guzti horiek eta jende guzti hori. Bai, pues hori unkituta eta gogo betez eta ea gorputzak zenbat aguantatzen duen. Hore bat da eramatea kilometro bat eta hau da, hori hemen ez daudenak ere egiten dutena ikasteko, saiatzen dira etxean egiten eta eramaten euskera edonora. Euskera gure altxorra dela eta mantendu behar dela, ez? Umei gehien bat. Ilusio handia eta oso harro euskararen alde egoteagatik hemen. Atera etxetik eta etorri Euskararen alde da. Etor zateizie, egun berezia da eta hau da bultzatzeko egun honetan eta urte osoan ere. Ere oso garrantzitsua dela egunerokotasunean mingaina dantzan jartzea euskeraz ekiteko eta egurre. Gora korrika! Gora korrika! Gora korrika, gora Zaratamo!